Beste ekintza berri badaukagu hemen, Weekin TVn, gure Weekin arloan. Teknologia eta gizakia zen olako erlazioa duen. Hori da gure leitmotiva aurtengo edizioan. La relación entre la persona... Harreman hori bai pertsonaren eta teknologiaren aldekoa, zenolako orekan dagoen eszenatoki hibrido batean, nora iritsi garen ziurrenik harrapala da batean pandemiaren ondorioz. Hori da leitmotiva gai nagusia eta Weekin honetan horretaz dihardugu da. Eta protagonista berri bat ekarri dugu Weekinera. Hiperleiari buruz hitz egin nahi dugu. Ikerketa eta garapenean berrikuntza mundu zatikatu berri honetan. Ze behar badatzerate konturatuko, baina ez dakizue zenolako hiperleia dagoen une honetan maila globalean. Horretarako, datozen minutuotan Xavier Ferrasekin hitz egingo dugu, ekonomia eta enpresan doktorea da, master bat dauka esadenetak telekomunikazioetako goi ingeniaria da. 2002 geroztik esadeko operazio zuzendaritza berrikuntza data saientzeko irakaslea da. Egunon, Xavier Ferraz. Bai, bueno, poza handia da hemen egotea. Mila esker hasteko gure deiari erantzuteagatikan, Weekin TVren deiari, eskerrik asko. Bai, zuen esanetara, mila esker zuei. Aipatu dut, hiperleia bat sortu dela ikerketa eta garapenean, eta nik zuri irakurri izan dizut elkarrizketaren batean, pandemiak hiperleiaketa bat edo hiperleia bat sortu duela gainentasun teknologiko globalagatik. Eta galdera litzateke, hori sortu egin da ala bizkortu? Nik esango nuke bizkortu egin duela. Jada Asia zegoen zerbait zen, ez da Txina sortu zen superpotentzia moduan. Txina izango da ikerketa eta garapeneko horrekontu handiena izango duena, zientzia, teknologia eta industriaren arloan. Eta hori oso azkar gertatu da, ez da torpedo moduko sorrera bat izan da, eta hori azkartu egin da pandemiaren ondoren. Zergatik egiten dugu hiperleiari buruz, datuei erratu besterik ez dago. Txinan, 380.000 milioi inbertitzen ari dira ikerketa eta garapenean, eta Espainian kopuru hori 18.000koa da, beraz eskala erabat ezberdina da. Bidenek zer egin zuen lehenik presidentetza hartu zuena, MIT-rei eta Harvardera idatzi zuen esateko, aizuek, martxan jarri behar da, gure posiziori eutxi behar diogu, ze Txina oso indartsu dator, eta pakete bat atera zuen aurrera. 370.000 milioikoa, hain zuzen ere, ikerketa garapena eta digitalizaziorako. Barka, Amerikarrek pakete bat ateratzen dute zenbatekoa, esan diazu, 370.000 milioikoa. Eta Txinak zenbatekoa? Ekonomia txinarrak 380.000 milioi inbertitzen ditu, antzekoak dira. Eta Espainiak 18.000. Bai, kokatze aldera, alaxe da, bai. Daude bestelako datuak ere, estratosferikoak erabat. Txinak, esan dakoaz gainera, Shenzhenen, soilik, Txinako Silicon Valley, goin dela 20 urte etzegoen ezer bertan, baina orain, mikroprozesadoren ekoizketa gunea da. 100.000 milioi dolar inbertituko ditu gobernuak. Imaginatu hori Donostian egiten dela, ez da? Zen olako iria izango genuke urte gutxi barru. Beste datu batzuk, ez? Taiwanen semikonduktoreak, gutxi zeudela ikusita, beste makroinbertsio bat egin dute. 100.000 milioi gai horretara. Beraz, 100.000 milioiko inbertsioak ikusten ari gara. Berriz esango dut, lehen galdutu den bezala, beraz, hor bizkortu egin dira kontuak, baina lehen ere gertatzen ari zen zerbait zen, pentsamentuan behintzat inbertsioiek egitea aurre ikusita zegoen. Bai, pentsatzen ari ziren argi dago, baina pandemiak hiperdigitalizatu egin ditu. Gauza batzuetaz jabetu gara, ze garrantzitsua den adibez digitalizazioa, ez?
asko sistema digital gehiago erabiltzen ditugu denok, eta horrek balio kateetara jauzi egin du, eta semieroalen krisi bat etorri da, adibidez, hortik. Beraz, oso garrantzitsua da domeinu teknologia kontrolatzea. Bestalde, pandemiaren ondorioz, beste gauza batzuk ere ikusi ditugu. Alegia, ze garrantzitsua den balio katea gertukoak eukitzea, edo bioteknologian inbertitzea, ikerketaren ikuspegitik jakina, eta zientzia eta teknologia beraz erdigunera etorri da, edo atera da pandemia honetatik. Jada hori gertatzen ari izan, Txinan bezala baita estatu batuetan ere, baina orain mundu zabalean kontzientzia teknologiko handia daukagu. Hiperleia horretan, zeintzu dira lehiakideak beraz, Txina eta estatu batuak? Bi horiek dira, edo beste norbait sartuko litzateke lehia horretan? Europak bere leku aurkitu behar du munduan. Next Generation programa atera du, makroinbertsio bat da horieri, 700.000 milioikoa, 2023 arteko tartera begira, horrelako inbertsiorik etzen sekula egin, eta bueno, horrek dardaraz jartzen du Europa, ez? Eta herrialde liderrak oso kezkatuta daude subirautza teknologikoagatik. Txina eta estatu batuen arteko lehia horretan zer gertatuko litzateke adibidez, internet zatitzen hasiko balitz. Badirudi bi sortu daitezkela, bi internet ezberdin, bi eton teknologia, ekonomia digital eta barrez, beren artean deskonektatuak. Zer gertatuko litzateke adibidez, zientzia itxiko balitz. Adibidez, material berrietan, emitek egiten duen ikerketa lan bat ez ikusi izan izatea Txinak eta alderantziz ere bai. Europaren posizioa oso ahula izango litzateke. Europa ez da subiraua, semieroleak ekoizteko gai ez da, baina, bueno, pixka bat izotzarora iritsi gara. Orain konturatu gara ezin ditugula fabrikatu semi edo erdi erole horiek. Bueno, beldur pixka ematen du, ez da? Europa dardaraz dago, nola baita esateko, ez da? Ze beldurra ematen duen titular horiek. Horrek, bueno, bai, 1.000 milioi mikroprozesadoreak sortzeko. Hori beste inbertsio bat Europak egingo duena. Beraz, behar bada Euskadiren salbuespenarekin ez gara jabetzen askotan zer gertatzen ari den munduan. Euskadik badu bokazio bat arlo horretan, ez? Baina ez gara konturatzen mundua zenolako abiadan ari den mugitzen, ez denetoki teknologio horietan kokatzeko. Macronek atzo adibidez, beste inbertsio baten berri eman zuen, 30.000 milioi berri industrializatzeorako. Mundua konturatzen ari da, balio kateak gertukoak izan behar dutela eta teknologikoak. Hasieran aipatu dut, maila globalean gertatzen egosten ari den hori guztia ez gara askotan jabetzen, ez da? Bide batez esan da, teknologia horiek guztiek berez konektatu egin beharko gintuzkete, ez da? Baina azkenean kontrakoa gertatuko da, deskonektatu egingo gaituzte, edo gehiegi lehiatzea karriko dute. McKinsey aholkulariak 2015ean New Order Disruption izenekoak, bueno, ja da 6 urte ditu liburu horrek, eta baino bertan esaten zen, teknologia aldaketa dala indar nagusia. Hor teknologia disruptibo ez hitz egiten du, 12 omen daude guztira, eta horrek sistema operatiboa berregituratzea ekarri du. Adimen artifiziala, biologia sintetikoa, teknologia horiek oso positiboak dira, oso baikorrak dira gizakiaren garapenerako, oso gainera. Ez dakiz, Aliziaren mundu utopiko horietara ere irez gintezke, baina noski badute alderdi txarrik ere, fragmentazioa, hiperleia teknologikoa, desberdintasunak sortzeko aukera ere, bai, azkenean, the winner takes it all, ez da teknologian gertatzen den bezala, gutxi batzuk dena eramango dutenak, edo fake newsak, badakigu interneten dabilen edo zein bideo, bueno, hauzitan jarri behar dela, zein naiteke, bueno, politikari bati buruz esaten den zerbait, baina politiko horiek
inoiz esan ez duen zerbait, baina hori paleolitikotik ere badakigu, ez? Aizkora segundan erabiltzen dugun izan diteke, tresna bat edo arma bat. Aberastasuna sortzen ari da, baina hori ez da behar bezala banatzen ari, ez? Azterketa hori egin duzu zuk ere, ez da? Bai, globalizazio eredu zarrarekin, esaten zaiguna da, dana hasiera baldin badijoa hori ona delako izango da, ez da, gertatzen ariko da. Bai, printzipio ideologiko batzuk badaude matematikoki oinarritu direnak, ez? Denbora luzean ekonomia matematikan adar bat izan zan, edo fizikarena. Ze, pentsatzen zen legeak alda ezina zirela, eta merkatuak erabakitzen baldin bat zuen, Euskadiko sistema, elikagai sistema osoak beste nunbait egon behar duela, oso ondo, ze, denok irabaziko genuen ondorioz. Baina zer gertatuko da, mugak izten baldin badira. Halako batean, kontuaratu gara, globalizazio eredu horrek ez duela funtzionatzen, behar bezala funtzionatzen behintzat. Egia da, aberastasuna sortzen ari dela, aberastasuna handia. Stanfordeko ekonomilari batek, Arthurrek dio, Estatu Batuetan 8 bilioi dolar sarrerakin ikusiko genitukoela, 80.000 euro dolar etxe bakoitzeko, egia da, horra aberastasuna dago, eta jende guztia ondo bizitzeko modengo litzateke. Baina, Estatu Batuetakoa oso teknifikatua da, eta orduan deuen itxek zirol gertatzen da, ezta? Gutxi batzuek dena jasotzen dute, eta orduan baliokateak deslokalizatu egin dira. Horregatikan, soldaten araberako sistema hori ahultzen ari da. Hasteko ez gaude ertaroan. Eta globalizazioak bai sortzen du, aberastasun handia baino, daukagun eredu honek, seguruenik sortuko zituen aberatsak hemen, klase ertaina beste nonbait, eta beste nonbait, landerrak ere bai, pobreak ere bai. Zuk esan duzu, COVID denboraren makina bat izan dela. Estenatoki horretan zer litzateke etorkizunera itzultzea? Denboraren makina bat izan da zergatik bi daten artean mugitu gaituelako, ez da? Azteko, digitalizazioan, 2008an gaude, ez? 10 aldi batean egin dugu aurrera, balio kateak sustatu ditu, eskari gehiegi etorri da, Netflix gehiago, bideojoko gehiago, komunikazio digital gehiago, mobilak berritu ditugu, semiaroleak nahi ditugu, kalkuluak egiteko. Hori gero eta gehiago gertatzen ari da eta gertatuko da. Baina hor bazegoen joera nabarman bat, 2008tik ere bazetorrena. Eta hor 2030an kokatu gara. Eta bestalde bigarren gerra hotz batera bueltatu gara 1945era teknologiaren ikuspegitik. Zer gertatzen ari da Taiwanen adibidez? Txip elektronikoen 160 egiten dira uharte batean, eta Txinak uste du berea dela, Estatu Batuek esaten diote ez da zurea. Autokrazia automatizatu bat da Txina eta hortan jarraitu nahi du. Beraz, hor tentsio geoestrategikoko polo bat da. Eta horrek gogorakatzen digu Sovietar batasunarekin gertatzen ura ekartzen zaitu. Baina ze titularrak ematen nahi zea, ez da, teknologiaren erabilerari dagokionez 2031an gaude, baina geopolitikoki gerra hotzera itzuli gara. Beldurgarria da, ez da? Bai, bigarren gerra hotz bat da. Beldurra ematen du? Aurre egin beharko digu. Hau egokitu zaigu historikoki. Francis Fukuyamak Norteamerikarrak idatzi zuen eta esan zuen Berlingo harresia hil zenean, berak esan zuen hau da historiaren amaiera. Eta hemendik aurrera demokrazia liberala eta merkatu ekonomia izango da etorkizuna. Baina beste sistema sortu zen Txinakoa. Autokrazia automatizatua da, Big Data estatu handi bat da, teknologian era masiboan inbertitu duena eta dena kontrolatzen duena. Baina, aberastasuna sortzen ari da, sistema alternatiboa sortzen ari da herritar hoientzat. Nik baditut ikasle txinatarrak, jada,
ez da ingarrantzitsua norbanakoaren askatasuna, askoz gehiago jora zaie, sistema sortzen duen aberastasun hori. Eta, ondorioz, demokraziak indartu inbarko ditugu, eta, hori ere positiboa izan daiteke. Hori Txina da, baino gatozen Espainiara. Espainiak estenatoki honetan inbertitu egin behar du. Teknologia gaitzaileetan inbertitu behar du. Zeintzuk lirateke horiek? Lehen esandakoa esango nuke. McKinsey aholkularietara noan ni. Teknologia disruptiboetara iristen ari gara, Murren legea jarraitzen dutenak, ordenagailuen potentzia 2 urtetik behin handitzen da, hori evidentzia empirikoa da, ez da? Europar Batasunak teknologia esponentzial hoien proiekzio bat egin du, eta aztertu du zer dagoen oinarrian gauzen interneta, horrelako kontu batzuk. Europako funtsak aukera batzuk ekarriko dizkigute horrelako teknologia galtzaileak sustatzeko? Bai, zalantzarik gabe. Behar bada, azken aukera Europak modu konpaktu batean balio kateak sor ditzan eta lehiakor izan daitezen makro eskala horretan Estatu Batuen eta Txinakoen arteko hiperleia horretan. Europa gaur da Finisterre, ez da? Beste titular barri bali madezu. Ez, jada hemen gune nagusia Pazifikoa da, itsasogarea da, eta hor dago hain zuzen ere Taiwan, triangelu hori Shanghai, Seul behar bada eta Japonia, hor behar bada dagoa jarduera teknologiko, ez altzan Silicon Valley, edo erabate atzera geratu naiz. Silicon Valley galtzen ari da, baina aipatuko dut. Ze gunen nagusia balego, Europa Finisterre izango litzateke. Hemen aliantza bat egon da, Estatu Batuen, Australian eta Erresuma Batuen artean. Defentsa aliantza bat, Txinako edatze hori saiesteko, eta Europa hor dago, hor. Etxeko lanak egin behar ditu, eta Europako funts horiek horretaran lagundu behar dute. Silicon Valley erdieroaleen jatorrian egon zen, baina gero jarduera industriala etzen soilik Silicon Valley izan, Hego Korea izan zen, Taiwan, Japonia, eta gaur egun gehien han sortzen dira, eta ezagutza nagusia han daukate, eta sektore hori geoestrategikoki kontrolatu egiten dute. Beraz hor, ikasgai garrantzitsuak daude. Ezagutza sortzeak ez du esan nahi, zuzenean bertan aplikatuko dena, ez da? Hori da ikasgai bat. Eta bigarren bat izango litzateke Silicon Valley dela 5. supercluster bat. Beste batzuk dauzka aurretik Tokiokoa, Tokio Yokohama, Seul, Shenzhen eta Shanghai. Gainetik daude, aurretik daude produzio zientifiko eta teknologikoan patentei dagokienez. Europako funtsak izan daitezke azken aukera Europari dagokionez, zer saiestu beharko genuke? Zeintzu dira mehatxuak erabilera egokia egin ahal izateko? Gureari dagozkion mehatxuak Europan gaude, eta erabaki gutxi hartu oitira, eta banatzen du etortzen zaion guztia. Epe luzeko erabakiak hartu behar dira, gizarte zibilarekin kontsentsuatuak, adostuak, ze inbertsio batzuk ezinbestekoak dira berrikuntzan, ezin dugu ziklo politikoarekin batera aldatu. Hidrogenoa, zerdiaroalez, edo bateria elektriko ez hitz egiten baldin badugu, erabaki batzuk hartu beharko dira, ze alor teknologikoetan egingo ditugun inbertsio horiek, ez? Eta izan beharko dute erabaki informatuak, ez da? Eta gero hori denboretan egin beharko dugu, ze ziklo politikoen arabera ezin ditugu gauzak egin, egonkortu egin behar dira politika horiek, eta oso arinak izan beharko dute politika horiek, oso azkarrak. Prozesuaren kontrolera abiatzen baldin gara,
noraino iristen dira balio kate horiek eta bar, eta ez bagara outputera joaten, benetan ze lortu den, arazo bat izango dugu, ze benetan oso azkar, oso harin jokatu behar dugu. Gaizki ulertzen ari ez banaiz, erabaki nagusi batzuk hartu beharko dira, ukiezinak izango direnak, eta burokratizazioa kendu beharko da. Bai, arintasuna, diru laguntzak ematekotan, esleitzekotan, ebaluatzekotan, akreditatzekoan. Ze burokratikoegiak dira gure erakundeak, eta askotan oztopoa jarri dituzte iritsi diran diru laguntza horiek behar bezala ejekutatzeko. Geometrikoa oso konplexua delako, eragile edo aktore askok parte hartu behar dutelako, denbora batzuk daudelako, gero publikazioetarako, azterketarako eta bar, eta horiek luzegia direlako, eta azkeneak horrek korse bat jartzen dizutelako, ez? Erantzun duzu, ja, baina neurriak hartzen ari dira, mehatxuei aurre egiteko? Nik esango nuke baietz, erabatera edo bestera, dano jabetuta gaudela, zen nolako akatsak egin diren, iraganean, eta erabaki guneetan gauzak azkartzen, arintzen, saiatzen, ari dira diru laguntzak banatzerakoan, herrialdea ber industrializatu ahal izateko. Ze gure herrian geruz administratibo asko daude, oso zatikatuta dago gure realitatea, eta duen ikusi behar da, ea aukera honi heltzeko gai izango garen. Titular batzuk, lerroburu batzuk eman dizkiguzu, baina badut hemen beste bat, ez da, hiperleiari, ez, etorkizunari buruzari garenean. Parke Jurasiko izango menda post-Covid mundua, zer datorkigu orduan? Bai, ikusten ari gara da, erraldoiak giganteak, ez da, dinosauren parkeak ikusten ari gara, gigaklusterrak ikusten ari gara, sortzen ari dira. Tokioko jama aipatu dut lehen. 150.000 patente egiten ari da urteko, Madrilen, Bartzelonan, 3.000 patente erroldatzen dira. Beraz, esferak, estratosferikoak dira, gigaklusterrak etorri zaizkigu, eta nik uste dute, etorkizuna egin beharko dana izango dela, ikerkuntza lekuetatik gertu jarduera bat erakartzea. Jarduera produktiboan gertutasuna izango da garrantzitsua. Baliokatu horiek esango nuke konzentratu egingo dira merkatuetatik gertu. Gigakluster formatu horretan. Hori jada gertatzen ari da, baina gainera faktoriak ikusiko ditugu, txipen faktoriak behar dira. Europan esaten da, Intelek, TSMC txip fabrikak sortu nahi dituztela, edo Tesla bateriak, eta hauek ez dira fabrika txikiak, ez gigafaktoriak izango dira, gigafabrikak. Zergatik ze, txipak fabrikatzeko, edozein lekutaren egiteke hori, ez da? Azkenean, ez dago lehen gaiaren baitan, ez? Area dago Roñarrian, Ondarra, bateria ere ez? Ze txipak egitea, merkea da, Donostiatik egin dezaket eta mundu zabalera esportatu, horrek ez du eragingo negozioan. Baina garrantzitsua da talentu konzentrazio hori egotea Donostian eta marko instituzionala ere, bai. Gigafaktoriak eta lehia ikusiko dugu. Produkzio konzentrazioa. Gigakorporazioarek ere ezagutu ditugu, ez da? Amazon, Apple, Facebook, Google, Microsoft, bost gigakorporazio horiek kontuan hartzen baldin baditugu, Japoniako barne produktu gordinaren alako 2 izango lirateke, ez da? Eta azkarra zen ari da, gigakorporazioak egin genitzake balio fanintzerio ikaragarriarekin, ez da? Herrialde edo Europar Batasunaren baino handiagoa izango litzatekena. Beraz, giga gauzen eszenatoki hau da, giga inbertsioak ere bai, ez da? Gigakorporazio horiek ez, Amazon batek adibidez, 40.000 milioi inbertitzen ari da. Erabiltzailearen joka ere buruz aplikatzen ari den ikerketa lana da hori. Eta Espainian, berriz esango dut, 18.000 da guztira inbertsio kopuru hori. Beraz, imaginatu ze giga mundutan gaude. Eta horretara
Ze enpresa mota hasiko dira? Amazon bezalakoak, 40.000 inbertitzen dutenak? Edo badago bestelako arrastorik. Bueno, joko arau berriak ulertzen dituzten enpresak izango dira, gero eta gehiago ikerketa eta garapena berko lukete. Ez hainbeste adimena artifiziala. Bueno, hori utility bat izango da, ez kable bat iritsiko zaizu, datuak sartuko dituzu, eta sistema bat, zen edo Palo Alton dagoenak, horrek esango dizu zein den irtenbide egokiena. Commodity moduko bat izango da horrentzean, baina datuak oso garrantzitsuak izango dira, eta datu estrategiak pertsonalak dira. Ze lantzen duzun algoritmo hori egokiagoa edo deseioko izango da, dauzkatzun datuen arabera. Beraz, ez dira zertan erraldoiak izan, baina Euskadin badituzue batzuk, ez da, tradizio handia baitaukazue era horretako enpresetan, batzuk oso teknifikatuta egongo dira, ikerketa eta garapenean oinarrituta, eta datuen estrategia egonkor bat izango dutena, edo sendo bat izango dutenak. Urrengo galdera izango litzateke, probabilitatea da berrikuntza, ez da, datuen erabileren araberakoa, ez? Ez zehazki. Bai, probabilitatea hitz egiten dudanean da, esan duana da, esperimentaziorako gai izan behar duela enpresa batek, ez da? Proba eta errore prozesu baten arabera. Zenbat eta proba gehiago egin, zenbat proba eta errore landu, orduan da gehiago ikasiko duzu. Enpresa batzuen kasuan, galdetzen diozunean, zu nola berritzen ari zara, ez? Prozesu guztiak hobetzen ari gara, ez hori ez da berritzea, ez da? Osea, direktibak ematen dizun ezinbesteko zerbait da, ez da? Zuk ezinbestean automatizatu egin beharko duzu zure sektorean, hori zure bete beharra da. Esperimentazioz ari garenean, esan duguna da, egiten duan horretatik harago ze beste eremu teknologikotan sartzen ari naiz. Eta nola koka naiteke hor nirekideak baino lehenago. Bere, niteke aldi bakarrean, ideia batean zentratuta, ez da? Seme bakarra edo alaba bakarra izatea bezala, ez da? Merkatura iritsi behar du naiz eta hona izan. Ez. Asko zobea da, ideia asko izatea, horiek probatzea modu harinean, merkean eta bar, eta ikustea zeintzuk diren eredu egokiak edo aukera egokiak. Bukatzera noa, innovazio disruptiboa ez esan duzu azken muga dela. Nola definituko zenuke? Berrikuntza disruptiboa da merkatua eskatzen ez dizuna, horregatik txarrak gara honetan. Conventional wisdom nahi dugu, gure direktiboek diotena, da bezeroak zer horixe egin behar da, Orduan, nire bezeroak esaten badit pieza hau beltzez egin beharrean gorriz pintatu, hori ez da innovazioa. Inkrementala da, behar bada asko kostatzen zaizu, aldaketa asko sartu harituzu prozesuan, ezin zara pozik geratu horrekin. Berrikuntzea disruptiboan, merkatu realitate berriak sortzen dituena da. Zer nahi duen eskatzen ez dizun inor ez dauen lekua, Steve Jobsek, 10 urte hiltzala honek zioen bezeroren egiteko ez dela innovatzen irakastea enpresa bati. Steve Jobsek iPhone atera zuenean, barrutik egin zuen, barneko prozesu batekin, eta berak esaten zuen, gauza batzuk, hemendik urte batzutara, gauza horiek guztiak fusionatu egingo dira, iPoda eta internet eta hainbat. Eta nola egin hori? iPhonea. Baina ez zegoen jenderik kalean esanez iPhoneak nahi ditugu, edo nahi ditugu telefono mugikorrak internetera lotutakoak. Ez zen horrela. Oda, konpainiaren barruan berak disrupzioa egin zuen merkatuan. Eta hori da, disrupzioaren oinarria. Eta maila lokalean, berrikuntza disruptiboa Donostia hirian zer mezu botako zeneuke etorkizunean nola aplikatu berrikuntzaren innovazio hori? Egiten ari zaretena egiten jarraituz pozik egon zaitezkete. Estatu mailan eredua zarete Euskadi Industria 4.0-ren industria eredua da. Oso antzekoa Alemanian gertatzen denarena. Bestela dirudi ez oso germanikoa da, baina
ikuspegi teknologiko hori, teknologia industriaren arteko lotura hori, edo zientziaren orientazio hori, enpresentzako irten bide errealein bila, prosperitatea operatosan emateko, hori guztia oso barneratuta daukazuenek Euskadi ezagutzen dut. Beste guztiok eukiko bagenu ze ondo horrelako ikuspegi bat. Ezagutzen oinarritutako industria, horregatik nik ekarpen gutxi egin dezaket. Bueno, hiper lehiaketa globala hitz egin du hasieran, baina 3 galderarekin bukatu nahiko nuke, pixka bat lehiakortasuna eta innovazioa maila lokalera ekarri, Donostiara. Adibidez, nola bultza dezake adimen artifizialak negozioak hazteko gaitasuna? Balio kate osoan egin daiteke. Hori aplikatuko da maila guztietan, giza baliabideetan, nik beti esaten dut anekdota bat. Espidia Fernandorena, orain bezala, jarraitzen dugu logika bat, sartzen gara auto batera eta ahots misteriotsu batek esaten digu 100 metro aurrera eta sinesten diogu, kasu egiten diogu. Bideak analizatu dolako bidereko egokina, eta hemendik denbora batera, enpresa batera joan eta ahots batek esango digu, bota kalera Fernando, aztartu dolako. Bueno, hau txantxa bat da, noski. Baina giza baliabidetako aplikazioak, talentuaren detekzioa, profilen garapena eta bar, edo matxuren iragarpena, marketingen lorrean, zeintzuk diren kontsumo joerak igartzeko, bot digitalak erabiliz, algoritmo humanizatuak erabiliz, zurekin hitz egin dezaketenak eta ulertu ezaketenak erosteko prest zauden ala ez. Horan, adimen artifizialeko sistema bat, azken batean, predikzio sistema handi bat besterik ez da. Datuetan oinarrituta beti ere. Patroi ikusezinak ditu, giza begirentzat, baina makinak detektatu ditzakenak, eta aurre esan zer gertatuko den etorkizunen sistemak jarritzen badugu portatzen lehenago bezala. Beste galdera bat, industria mailan, zerbitzu aurreratuetan eta bar, ikusten alduzu nitxo bat eta aukera bat Espainiaren kasuan eta Euskal Herriaren kasuan eta Donostiaren kasuan, zalantzarik gabe, leku guztietan egongo dira nitxoak, bai? Maila guztietan sartuko da, orduan aplikazio industrialetan, Euskadiko ekonomia batentzat manufakturan garbi dago, edo hornidura katearen kudeaketan, adimen artifizialak zer ikusi ikaragarri aukiko du. Edo makinak eta makina errementari ere aplikatuta, auto zuzentzea baita ere errakuntzak dituenean eta bar, aplikazio mugagabeak edukiko ditugu, datozen urtetan McKinseyk ere esaten du. 13 trilioi dolar egongo direla adimen artifizialeko aplikazioetan, baliokateko puntu guztietan. Bueno, azken galdera eta eskerrik asko noski berrez ere gurekin egotegatik. Errekuperazioa zitzen dugu, adimen artifizialak funtsezko zerreinak izango aldu, oraingo errekuperazio garbi honetan, bai, noski, pentsa ezagun zer den adimen artifiziala. Azken batean, informazio sistema multzo bat da, Polanyiren paradoxari erantzuten diotenak. Oso interesgarri da. Polanyi izeneko filosofo hungariar batek esan zuen, badirela gauza batzuk egin bai, baina azaldu ezin ditugunak. Adibidez, kalean topatzen duzu lagun bat eta ezagutzen duzu. Naiz eta 20 urte izan ez duzula ikusi. Eta nola? Bastakigu. Ezin dugu azaldu beste bati, aizu, ikusten baduzu onelakoa eta onelakoa den tipo bat nire laguna da. Behar bada aldatu delako, baina zuk bakarri ezagutu dezakezu. Bueno, hori magia bat da azken batean, eta hori ere egiten dute adimen artifizialeko sistemek. Badakite nola funtzionatzen duten sistemek, ikasi dute datu basetan, baina ezin dute azaldu, eta non dugu aplikazioa aldeko guztietan, eta ekonomia rekuperazioan ikaragarrizko pisoa izango du. Politika publikoen mailan, hasierara itzuliz, Txinak, adibidez, 100.000 milioi dolari pintzen ari da adimen artifizialerako bere planean. Zertarako, dena digitalizatzeko, datuak ateratzeko alde guztietatik, eta prozesu administratibo, hospitalario, industrial guztiak optimizatzeko, gizartearen maila guztietan. Beraz, hori etorriko da,
eta seguru adimen artifiziala iritsiko da, iritsi da gure bizitzara, Google Maps daukagu, adimen artifiziala dago bertan, Alexia, gero eta gehiago izango dugu gure inguruan, gure eskuetan, sistemak beren burutik ikaste dutenak eta bizitza arroztan digutenak. Bueno, Xavier Ferraz, benetako plazer eta atsegin ikaragarria izan da zurekin egotea, titular oso interesgarriak eman dizkiguzu gainera, baina zurekin hitz egitea eta benetan atsegin handia izan da, eta zurekin gogoetatzea ere bai, hori izan gure helburua, eskerrik asko benetan. Atseginan niretzat izan da baita ere. Bueno, hemen utziko dugu Xavier Ferraz. Berarekin hiperkompetitibitatea ere bai landu dugu, eta ikusi dugu mundu mailan zehazki zer egiten ari dira beste herrialdeetan, eta zer egin genezake guk ere bai. Bai estatu mailan eta bai Donostian ere bai. Beste ekimen bat hemen Wikin TV ospatu deguna, baina gauzak ez dira hemen bukatzen. Jarraituko dugu beste ekimen desberdinekin hemen, Wikin. Beste bat arte.